Onarenean kea, eta hemen ari gara, kultura sustatu nahian nolabait, eta kultura sustatzen dute Gasteizen, okerrez baldin banago, Joseba zuzauden etxe batean, ez da, Joseba? Arratsaldeon bai, Maialen Xavier, Ana, Danit ikusentzule guztioi, alaxe da, Gasteizko Oianeder Euskararen etxean gaude. Dani, idazlea, kazetaria, euskaltzale amorratua ezagutzen duzu? Egontzaren ospatzerezu hemen, Oianeder Euskararen etxean? Ba, nik uste ez. Ez dut orain bitzetak orduan. Joan beharko duzu, Dani. Aukera polita duzu, Dani eta gainontzeko guztiok, leku ederra ikusteko, erakutsiko dizugu, momentu enten utxik da, guretzat propio ireki dizkigute ateak, Gasteizen euskaltzale eta kulturtzale guztien bihotza da hau, ekitaldi hau nintz eta hitz interesgarriak egiten dizkigute, antolatzen dituzte, eta gaur horri buruz solastuko gara. Gurekin da, Oianeder Euskararen etxearen arduraduna, gure esperuan da, eta berak aurkeztuko digu, Dani bezala, oaindiken ere, leku hau ezagutzeko aukerarik izan ez duzuen ontzat, zer den, arratsaldeon Iker. Arratsaldeon. Aurkeztu diguzu, non gaude eta zer da hau? Bueno, gaur hemen Oianeder Euskararen etxean zaudete, 2014 urtean abian jarri zen proiektu kulturala da, Gasteizko Kafe Antzokiaren lehen zutabea, eta bueno, gure proiektuak nolabait kulturaren bitartez euskararen erabilaren normalizazioan eragin nahi du, ez? Zalantzarik gabe, azken urte hauetan, euskaldunen kopuruak gora egin du, baina zorritzarrez bere erabilera ez da inbeste handitu, ezta? Orduan gure ustez, horrelako proiektu kultural batek eragin dezake euskararen erabileran, eta horretarako kultur jarduera ezberdinen bitartez, publiko ezberdinetara zuzenduta daudenak, euskararen erabilera sustatzen dugu, ez? Joan hortziralean erakusketa agitz interesgarria estreinatu zenuten hemen, atentzio eman digu, etorri nahi izan dugu eta erakutsiko dizuegu. Hemen txagaude, azaldu diguzu zer dagoen hemen antolatuta? Baitu bai, aurreko ostiralean esan bezala, 3 erreketa euskararen arteurak erakusketa inauguratu genuen, portzerto gonbidapen guztiak agortu zitzaizkigun, oso albiste ona. Arrakastatxua. Bai, alde horretatik pozik gaude. Eta bueno, erakusketa honek gehien bat aspaldi egin genuen, geure buruari egin genion galdera bati erantzuten dio, euskararen inguruan zergatik ez euskal artea, ezta? Orduan horretarako 3 artisten erakusketak bildu ditugu hemen, alde batetik Saloa Ipinaren gorreri bisuala, beste alde batetik Bigararen abereba palindromo ilustratuen piztegia, eta azkenik Zirikaren irtz birziklatuak. Bigarren horretan gaudain justuki orantxe, irakurtzen ari zarete guantxe irakurriko duzue, zakurre iztari lapurra bazara, ilargiak zakura. Ze poesia ederrak, Bai. Hemen horrelako desente aurkitu ditzakegu. Eta bueno, esan bezala aurreko ostiralean inauguratu genuen, eta gainera hilabete honetan zehar ere, honekin lotuta beste hainbat jarduera ere antolatzen ditugu, besteak beste bihar bertan Saloa Ipina hemen gurekin izango da, Oianeder Euskararen etxera, eta gorreri bisualaren inguruko liburuaren aurkezpena egingo digu. Hortxe gaude ispiluan, eta zer egin behar dute interesa daukatenek ona etortzeko, Iker? Besterik gabe, gu hemen arratsaldero irekita dago erakusketa, arratsaldeko 6-etatik 8 arte. Hala ere, beti bezala, gure webgunea kontsultatu dezakezute, oianeder.eus, eta bertan aurkituko duzue gure jardueraren inguruko informazio guztia. Iker Durana, esker mila gurekin izateagatik, eta Oianeder Euskararen etxe zoragarrien zati txiki bat erakusteagatik. Gehiago nahi duenak, badaukera ona etorri eta bertara ezagutzeko. Esker mila. Zuei, mila esker. Eta despedide eginen dugu, Txabik eta biok kameralariak, aipatzen dugu maiz Txabi norden gure kameralaria. Erakutsiko dugu Txabi, hau dela, espiluan, hortaz Txabi agurtu gaur despedide elkarrekin eginen dugu. Kamaran gibelan beti egoten dena, gaur antzilean paratuko dugu, ala hementxe, gure kumpain eta biok, gero arte, kuadrilla. Aupa, Txabi eta Joseba, eskerrik asko ikusi dugu Txabi, bai. Txabi, izen horrekin kamera ona behartzuen. Eta ze politia, zakurre iztari lapurra, bazara, ilargia zakura.